Kaixo eta ongi etorri jakinduera. Gaur zenbaki erromatarrak ikusiko ditugu. Aurreko bideoan ikusi genuen nola erabiltzen diren zenbaki erromatarrak eta zeintzuk diren bere normak. Bideo honetan egingo duguna nola egiten diren batuketa bat da, kenketak, biderketak eta zatiketak. Nire gomendioa zein da? Lehendabizi, zenbaki hauek, zenbaki dezimaletara pasatzea, eta hor ja, zenbaki horiek gehiago ezagutzen ditugunez, horrekin egin beharreko operazioa. Beraz, lehen zenbaki hau pasatuko dugu zenbaki dezimaletara. 3 aldiz isa izango genuke, beraz, 10, gehi 10, gehi 2 makiltxo, bat eta bat, gehi L 50, gehi, hemen ikusten dugunez, makiltxo hau bat 10 baino handiago denez eta aurretik doienez, honez esan gura dau, kenketa egin behar dugula. Beraz, esango genuke gehi 10, ken bat. Beraz, esango genuke hemen 32, gehi, emeretzi, barkatu. Beraz, honen batuketa egiten badugu, izango genuke hemen bat daramagu 81. Bigarren adibide hau. Isa C bat. Ikusten dugunez, isa C baino txikiago da. Isa C baino txikiago. Beraz, izango ditzateke, 100 barkatu, zuzen nahi nuen egin, 100 ken 10, gehi bat, makiltxo bat delako. Ken isa 10, gehi bat. Beraz, izango genuke, 81, ken 11, berdin 80. Hemen, V makiltxoa, 5 gehi bat, bider, hemen, ikusten dugunez, makiltxoa isa aurretik doienez, hori izan gure dau, kenketa egingo dugula barkatu. 6 bider, bederatzi, berdin, 52. Lau barkatu. Eta azkenik, isa LV. Hemen, isa L baino txikiago denez, bai, esan gure dau txikiago dela, beraz, egin barko duguna da kenketa, 50, ken 10, gehi 5, zati 5, berdin, izango genuke 55, zati 5, berdin bederatzi. Kanalean beste bideo batzuk dituzue, saltzen duguna nola zenbaki erromatarretatik zenbaki normaletara pasatzen, eta nola zenbaki dezimaletatik zenbaki erromatarra pasatzen. Beraz, hau praktikatu nahi baduzue beste bideoetara joan. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta goratuz, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.